Geure burua zari gerago, izan liteken txarrena. Begiratu bat bota dezagun, jangela hontan barrena. Hemen iskinan bada gizon bat, iritsi zaigu azkena. Eta berala ordu gutxian gehien hitz egin duena. Ondoan daukat irriparrezta, ez dirudi tipo txarra. Badaukala ere fallo txiki bat daukat aipatu beharra. Onena ez da hitza izaten, onena da deiadarra. Hauekin jardun eta bera da entzuten nuen bakarra. Alaxe da bai naiz esateak ematen duen grazikia. Gizon hau dugu berandu iritsi eta hizketan hasia. Horko kontrola hango bestea, ta besteko desgrazia. Nahi gabe ere entzun diogu konversazioa guzia. Berak esan du nunbait indarra datorkiola kopatik. Gaur behintzat nahiko indar hartu du aurrean duen hortatik. Behin positibo eman zuela berari entzun da daki, baina hori bai justuan 10 zentimetro gatik. Positiboa eman zendula uste gabedet jakina. Zentimetroak 10 soberan, hazen pena, hazen mina. Multa batekin libratu zinan, eta hortarako grina. Oraindik kartzelan behartzen nuke 2 metro baldin bazina. Zentrimetrotan alkoholemia neurtu balitz sikira. Gradutan oida baina berdin da eta guregatik tira. 2 metro esan diozu baina jarri andoni begira. Bera aipatzen hasi ezkero pixkan hazten ari da. Zentimetroak 10 soberan omen zituen guztira. Ta horregatik gero ertzantzak multa jarri zion dida. Iskinakoan logika segiz, zera pentsatu dut tira. Saskibaloiko jokalariak beti positibo dira. Ezpaitu edaten prestatzen dabil afizioa tarteko. Naiz eta jakin soberanotik egin dezakela lepo. Hortik antzen bat gehiago edan hainbat beretzat hobeto.
Depositoa bete behar baita bihar motoan joateko.